Binen arte? Amasei urte dintzen. Amasei urte? Horretan ibili zinenen? Horrek ezteko horurik. Betegarri izkatutu mutzu goxaldean, goxaldean joan bizu. Eta zer egoten zinen bertan? Han lotzen zinen zeuek diagoten? Ba, txabola. Bat Tan bere txabolea, ez da? Ba, hi. Promosio zui ezin de. Txabolan, oten gintzen zan. Bat hama petxaltzen behar goxaldean behar. Eta ni bestean ditu nabar ditan ro. Baina sarta baten, haite eta Agustin de, altzatakoa, zari monesik errengo legite dana. Eta zelan igerten zen betegarri hori behar zala? Zaten, ba, zuk urte duen. Zuloa haite ban? Bai, zuloa. Albotatik. Albotatik. Da, emberes nio, bete, igurregaz. Eskilarako igurretea, eskilarra bat imintzen zan da, enkontan amai. Enkontan. Da, abete, da gero tapau, destutu, apurut.